Gauza pila bat dauzkat gaur ere egiteko. Egunon. Ondo egin dugu lo behintzat, ea eguna ondo joaten den. Gezurra dirudi, nola igarotzen den denbora. Gure txikia eskolan dagoeneko. Etxean bezala ibiltzen da bera gainera, laguntxoak, hostailuak eta hezitzaileak ere etxekoak dira guretzat. Goxo-goxo hartzen dute gure aurra egunero. Nire txikitako oroimenak etortzen zaizkit burura gure umea ikustean. Zeinen politak diren urte hauek. Pozik ari da gure aurra hazten. Eskolan mundua deskubritzen ari dira gure aurrak. Eta nola deskubritu gainera? Agura, matxo! Jolasten eta gozatzen. Zoriontsu. Balda bideo berik. Eskolan, aukera pila badauzkate aurrek gorputzarekin bide berriak deskubritzeko. Hemen zenbat aldaketa denbora gutxian. Zenbat kezka eta zenbat ilusio guraso izateko bidean. Aurrak nola hezi, aurrei nola lagundu. Gaur daukezuen gure goxo-goxoa eta empanadia. Ai, oian, tripa bete-bete eginda, logure etorri zaizu. Amets politak izan. Ikasten ari gara etengabe. Guraso izaten, gure aurrei behar dutena ematen. Amonatxo, amonatxo, ze hau handia duzu. Zu hobeto jateko! Ez gaude bakarrik ordea, eskolaren gertutasuna eta goxotasuna laguntza handia dira. Familia handi bat gara. Hasten ari da gure aurra, eta nola hasi gainera. Auskalo zer ezusteko eder emango dizkigun aurrerantzean ere. Ez da erresa guraso izatea. Ez da erresa asmatzea. Eguneroko kezkak, nekeak. Proiektu eta familia handi honen babesa eta laguntza benetan eskertzekoak dira. Tira, bihar ere egunak argituko du eta bada atseden hartzeko garaia. Laster arte. Zumaiena beste zerbait da.